Bueno, ba hemen gauz, geure irratsaio estrella dan tertulizen. Dako gaur geugaz gaztiena Hilario da. Berbakaz datorrena Benito. Atutxak dakar energize. Eta inarak improvisazioe. Improvisazioe dakar inarak. Gaur tematxue daku ganera. Bai, urdei bai. Ongi etorri tertuliak idiri, zelan zauzie? Ederto. Ongi etorri. Oso ondo. Gogu gazatutxa. Bai, aspaldi jone hona etorri barik eta benetako gogoan dize gazamen atxineko lagunekaz eta gente bartxegaz. Bai, okinzun aukeri andarmaiz eta me bai tartetxu beto kitxokan kioskuen. Bai, hori izan zen, entrenamiento txikitxu beto ondo horri dena. Kioskuen, diostia mezka, hamen atxea gote, bermeo txaindiako tioskuen. Gaur tematxo politxe, hori baino harin hau, baino non hor guzan dagoelez, bai, Ingigok eta Hilariok egin zauen tartetxu beto bereitzeko. Zeu zer guzi esan, teman sartu baino harin hau, edo aurrera guez geure temigaz. Aurrera, ezta? Bai, aurrera. Ainara zeu zer guzi esan? Ez, aurrera. Vale. Egurtun ez dugin, txarto ez dugin. Ez du nahi. Bueno, hemen daku geure tematxu gaurkue, guen jein urdei bai, aurre bakizi atxera eta aurrera gabiltzela tema honegaz aspaldi jotik, nik esan bidot, artikulo bi baino ez dut zela irakurri, orduen zeu eritxiko txuti aurrera itzen honegaz, temigaz, zelan usu hasi? Bueno, nebazu honaz. Dale, Benito. Vale. Bueno, lehen dato batzu. Urdaibaiko biosfera erreserba 1994an jaio zan edo izendatu zan. Zeta jaiota erreserbian egon da urtietan eta mendietan. Da gero Urdaibai patronatuen 1989an hasi izan martxan. Patronatu da, zaindu behar dagoena, edo, berak behar dagoena aurko araudizek, eta abestu behar dagoena erreserba hori. Gure eskualdien, ikusitzean, zelako inbertsio falta eta egon zan sasoi horretan, 1998an, PADAS, Programa de Armonización de las Actividades Económicas, onartu zan. Hau esan zen, programa bat edo, egin zana, egon ziren sartunde alderdize, sindikatu ez, jaurlaritza, diputazioa, udalak, eta nego goratzen ni neu bertan egon nintzela, sortun udaletzen egon nintzen. Eta han onartu zen, konsensu antizegaz. Dugu zen, egon ginen gezenok, ontzat hartun gendula, hori PADAS hori. Zeitzik egizan PADAS, ikusten zelakon eskualdiek, behar ebala, inbertsio handizek, gauzek egiteko, bai bide aldetik, bai sektoriek, bai lehenengoko sektori bigarrena, eta bar. Baina, zoritzarrez, batek hori PADAS, kajoi baten sartun zauen, eta gehiago ezagonatara. Orduan, horrek zer ekarri dago, gaur egunien zelan gagozan. Gure busturialde honetan, edo Urdaibai honetan badaizue, erabiltzen dela, naiz eta geografikoki ez da kuadraten bai ize bai. Orduan, gaur egunien, zelan daukagu gure eskualdie, ezalakon egin ezer,
denpora aretatik esan dut 1918 zen. Orduan zelan daikogu, lehenengo sektora gure eskualdien eta bigarren sektorie, neiku makal. Lehenengo sektoran ordakogu arrantza eta nekazaritza, neiku txarto. Alde batetik, hartzen badugu eskualdeko porturik handizena Bermio, aur dakogu planak egin dizenak ez dizgaratu, gero eta itxasontzik itzi hau, eta neiku penaz. Baina gauze bat, dada kuriosue, planifikazioen gauze bat pai garatu zen, eta zen kirol portua. Turismugaz zer ikusi dakoa. Beste alde batetik, lehenengoko sektorien bigarren atala, nekazaritza eta beltzantza. Baserritar gitzi hau, gaur zuen baserrietako postuetara azokan da ikusten dugu zema baserritar gauzen, ia papez, eta bai orde gauze bat garatu zen, eta da nekazal turismoa. Badegizuie, baserrizek, hotel edo horrek bihurtuteko nekazal turismoa, diru laguntzak emon ziren. Agroturismoa. Agroturismo. Boribe, kuriosue, turismoa zer ikusitzen. Eta gero, aportzu bete, gure portua ikusitze, dakogu portu bat, zerbitzu guztizetako zena. Gugartzen dugu portuen dago kofradize, edur fabrikie, karruek, oskailuek, izosgailuek, loizek, tailerrak, zareginek, dakogu industri bet bizar montateko, aurrera atarateko modu. Baina, zer ez dago itxasuntzerik. Eta ez dago jenterik hor bidarritzeko. Orduen, hor, zer faileten dago, ez da? Lehen esan dugune, inbertsinun temak. Eta gero, ikusten bagu ez, gure eskualdie, zelan dagoen, errepide begiratuko duz. Hor daukagu, Soilueko tunel famosue, edo bidie, hor dabiltzez tunela, bidie, bai hori ez da gauzatu. Hori, zoritzarrez, laurtera dutezkundi datozenien, berbaitzen da horretaz, bai gizte beste komentaten. Garraioak, ni pentsaten dut hemen bai gauzek bentsa Bermeorako nahiko ondo intzizela, nahiko ondo funtzionatzen dugu bai trenak eta bai bizkai busek, baina eskualde mailen ondino horrek erritxikitzu eta arazoetako jorein hasi dire mikrobusak eta iritzen, hori aceptable. Ure, inbertsio faltantize dau, gero baguz estolderizera bardin, osakidetzea baguz hor daku ospitxale eta bat, orduan ikusten dugu. Eta zer gure dau Jaurlaritzak eta diputazioek aurre eruen Busturialden, kuriosua, hirugarren bidea zagartzena, turismoa. Guggenheim. Orduen, nik neure lehenengoko partia hemen itxeko likidat. Eruten gaitzuz, leko bardin dira. Turismo. Eta ganera, turismo ez dana jasangarrize. Bai, Benitori gutxate esan eskerrik asko horrek datu gaitxik, datu oso onak esan diez, eta eskerrik asko horretxik. Bai, nik dut nire aportazioa ez da. Benetan bai, untxetela 30 urterik eta ona harino bai, ikusi dule sektore guztiz eta gure horrezen, Euskal Herrezen bai, gure gehien bat gure horrezen, zelako debakle bat egin txaben, zelako bajonazo bat egon dan. Bai hori, mundialmente bai pasada. Herri industrialak esan dizen, industria pesau ekin jauinak eta lehenengoko sektoren iku fuerte bat ekin jaubena, gaur egunien gure herrize, Euskal Herrize, ez da horrelako herrize. Badakon bai, ondino lehenengoko sektore fuerte bat. Bai, gaur egunien gehiago da zerbitzue eta teknologiko hau da, aurreratu hau da. Da zer dago zen horrek, urtietan atxinekue, zunde hiltzen, eta barrizek, ez dagoekin oportunidaderik, edo ez dago ikusi oportunidaderik, edo eiatxo emon oportunidaderik. Beste herri batzuketan bai emon datxoiera, da horrek errezekin zizasi, eta gure arrezek ez da hasi.
atxez junde. Askorik ez, bai atxez junde. Eta ze pasada hor, ez da egonez proiektorik, ez da egonez iniziatiberik, ez da egon gauze potenterik reaktibeteko. Ez da erreza hau holan lortuti, bai eski ez da jakin ikustie zer datoskun. Ez da jakin zer datoskun. Eta horretarako apurtxu de gente valiente haue bizan du. Eta ez da egon. Gente kapaz haue, gente dano influenti haue. Zekusi du beste herri batzutan, hori influentzizek, lortu dagoela, ospitzalak edo hemen esan da bena benito, netxako ez da ospitzela, netxako ambulatorio handi beta, ez da? Bermion be bai, ez horrelako bai, beste sortxu bete aldu egin gitzen ez plakak, edo gitzen ez aportxu bete, gure harrik ezek behar dauen errespeturako, ez da? Gaur egunin ikusitxe, hori beste goza, eta erako itxiko. Baina asuntu da, gure sektoriek ez dauzakin gaur egunera aurrera pauso moten. Eta ze pasa hilintzela. Bai dendak, bai enpresak, bai tabernak, bai ofizinek, bai atxineko tailerrak, bai asko, gehizien baten. Batxu salba diez, beste batxuko etor diez, bai. Osa, beste lan barri batxuko etor diez. Agroturismoa izan zulez, benetan implantata dau. Bebai, turismoe bebai, benetako bultzada potente bat emontxo errezeri, ez da? Gauzi izan da, preparata ongari ez erreze horretarako? Ez. Eta ni parte handi baten turismo bizinei, bebai. Bai, klaro, ikusten dut, neure partez bebai, zelo bezeroatik ezenei, eta neure partez bebai, preparazio barik egon gari zela urte askotan. Eta gero torrei danien itxosu aldian dize, ez du jakin nora juen, zelan juen, eta noreri emoneskue, eta nogazein berba. Eta aurre getxik, ni pentsatzen dut, horretarako udaletxe os fuerte bat bidela, potente bat bidela. Berain horrezea benetan ondo jaboten dauena. Nik auri da falta dutena, honetan, 25, 30 urtietan, Bermion. Beste herrietan bai, beste herri asko gazbea itzen dute lan, eta ezetun dute euren egunerokue. Baien irarze Bermio da, eta nik Bermio defendidu bidot, gauze guztizen ganetik, ez da. Eta nik ikusten dutena da, ez du lezakin zer datoskun ganera, ez da lagun proiektorik, eta bebai gure representantien artien, ez da lagun nivel handirik jakitzeko zer datorren, zelan datorren, eta aurrera pausue behar zando gune gaur egunien Bermio, lehen esan dan potentzi lokala, respetagarrez esaten zangarena, bai politikamente, bai ekonomikamente eta bai sozialmente, gaur egunien eskari ez. Nik entzutone preparata dekarote datuik eta amalau forizo pentsautelako ningula urde baien museuen buruz bakarrik, bai, Benito gindaule zapurue zabaldu bai soiluek ube bai, da bai portue eta bar. Bueno, nik esango beti izan nahi, eta aurregaitxek aurrera itxuken unga izeniko bebai, presentaka izeniko eta esetu dut niko bate bestie, batzu barrizetilako beste batzuk igeskuek ero lenguek. Karo, Bermeo zer dako, eta norak gudau juen. Arazo handizena, eta buena hemen, segun ordan udaletxien irustez, Bermeotar mudure, eukanbize, ero itxosu izaten dela, baborrera, ez di borrera guez. Gero nini petxaten dut, lehen gu esan dana herrize pasada, zazoi eta hutz. Nik esetu dut, 200 piku bapor Bermion, portuen, esan da lehen benetok esan daule, segonda, alanda, beste igual, berrogei fabrikero, salazoiuk eta alanda bar, gaur egunin iztu. Gaur egunin Bermeoko herrire zer etorko da, zeuzke izan zulez, turismo bakarrik. Ero, espadun aprobetsaten hori bidea, lo geratuko ariz.
Lo dinoteniko gudot esan nik ikusten dute moduen ez talako netorko enpresari Bermeora. Bardile notino nekarko daula soilu bintzen daniko urrengotan ingu, ero gure dauniko hemen, nahi dauenak, soilube. Soilube gaur egunien behitu zelan gauze bat, datu ikas dakotelez, bakarrita huintzen, da diputazio loan ekintzen, kanon erartien. Eta galderi da, zer gaitzi kanon artien? Urde behi sartzin dalako kanonetik onantz. Eta hor dauz arazuek, ez dinuten zebizalako arazu. Bueno, bai kanon erartik, bai hori ingu urrengotan berba. Turismoe jentek asko tino esetza, babitu, orain urtiek, udaletzi egondaniko, ez da bera buenito egon badan ganera, bai bueno, ez du izango, udaletzik intzagun posturi turismo gaitxik. Orain ez da zer pasaten da kanbizen ze. Ez da gure turismoe. Bai, baliontzi zen milioi asko gazta da. Eta norentzak esan da baliontzi zen. Bermeotarrantzak. Niretzak ez, porque ni bakit zer dan itxosue, da bakit zer dan bapora. Bermeotar bat entzapez. Hornaza fabrik erosidaniko, udaletzik erosi zauen partie turismo museungo dala, da gizon batek gaur egunin ez dau, ba idea hona eukin zauen museu intzekoan. Idea hona, nik gaur egunin be, ala nau pentsaten. Inbazan, museue, idea hona izango zen da. Zer gaitxik, ba ez daulakon, gizau ezer Bermeon. Eta hori argitak arbik eukin bidu, zeuk ezan zule, zu turismo bizi dela. Zuk kendu gaur egunin turismo Bermeon, residentzi zen, municipala da. Da enpresan dizena, residentzie da psikiatrikue. Gero eskerrak eman bidatzo, enpresa bat hauena, fabrikideakona, eta beran ofezin edanak ekar dauna Bermeora. Eta gero, atunerun inpresie. Bai portun ez dau ezer. Ez dau, betu, 14 vaporetik, ez dau zaurro galdetun jot, eta ez dauz dozena bat Bermeotar itxo zuen. Bajuren. Dozena bat dauz. Ondo, da, etorren bidea emigrantiek ni baietzi nau, haurek emon bideozku ganera bizarretxi paga, gauzek. Entre batzak eta Suramerikanu eta itxo zuen deusenak, gaur egunin biharrien. Orduan zer izango da, ba turismue. Bilbo kendute Bilbo natzien, etzi geukari ez. Basarrizek untxu dotamen. Basarrizek, bitorretako ondo libru intxe, ubiertek, aurrera esan duna izenak eta hori Bermeo eta Mika eta, bueno, ordakatzu, 300 basarri. 300 basarri, dakar, pasauek, Gaur egunin ez dauz, 5 baino. Buelta guztizen. Arpez etxizun die, ba. Amendanako ze ogizile bazten, eta gaur egunen basarri zen, ez da eri bazten ogize. Penaz dako ye. Ero bermesaten darez, gatz dako ye. Orduan arpez unin bideuleko batera. Ez da basarri, zerin jeui askok. Laguntazun ukukin jeulez, ez itxitzeko, badauzo luen, jeuzitze, etzata, ibiltzen erakon. Bai beste batzukin jaubie agroturismue. Eta bertan bizi die. Eta ondo, txapo. Nik hauri pentsatzen Bermeo, gaur egunien ez dut ikusten, portugun bebai daleko danatan turismo berbizi gaitzela. Bai hostelize eta bai dendape, bai. Ni ados nau, Hilariokin jauen argumentu egaz, urte batzuk aurretik ikusitxe da oraindakune egoerigaz, bai jauzen nahi konture turismoek gauzegonak ekardu eskurzela herrire. Batez be, jauzen nahi konture udanetan, zenbat jente etordan herrire, eta horrek herrizeri beranda berazasune montzola arlo askotan, ez da? Bai hosteleritzan, bai dendatan, arlo guztietan betxan den dut orduen. Niretzako momentu honetan gure herrizentzako turismo
garrantzitsue dela uste dut. Bai, turismoe hori ondo eruteko, ondo regularizatu beharko da, gutut esan. Dakun orain masifikazioe, hori zeo zelan erreguleti ondo torko likide. Pentsaten dut egoeri aldatu intzela turismori esker, ze dendak eta orain dala urte batzuk ikusitze eta orain badu ez gitxik erremontaten, eta hori turismope importantzian dizedako, zeitzik, esate baterako, kanpotik etorten den jenti aprobetxaten dago erosteko, errezen, zeur ikusin jot, non aldu erosi erropak eta ona, non aldu erosi janarize, hemen, Bermioko produktuek, ezke arlo guztietan joten dau turismoen, bai pentsaten dut, bebaien bidela hori erregula purtsu bete ondo eruteko. Bueno, orduen lehenengoko esposaketi intxe gero, ikusitxute, Benito. Oso ondo inzui esposaketa hori, uste dut danok intzula apurtsuetu zaindu nondik duzen disparuek. Galdir izango zen da, Guggenheim horrek, edo orain dauen planteamentu Guggenheimena, aberastasunek arko zan zauen zonaldera, herrire, Bermiora, badaki txapurtxu eta espekuleti dela, horren arire badan edo ez, Benito? Bai, bueno, lehenguaz jarraitute, nik denpora guztion berbetan turismo jasangarrize, eta pentsaten dutako gune dela, ez jasangarrize. Orduen, ni pentsaten dut, gaztele guatzen esate baterako masifikazio deko gune, turismoe, hirugarren sektore modure, ez da txarra, jasangarrize esan da. Bai ezin jena da, urten pasadize moduen, 4.000 lagun egunien, esan joanetik, edo gaztero batzen. Egon da ipinita 1.080 edo esango dizela, eta pasadi realak, ze horne datu diputazioak emon dau, 4.000 egunien, hori da astokerize. Orduen, turismo masifikau horrek zer dakar, etxe bizitzak gerotak arru hau, etxe bizitza turistiko gehiz hau, herritarrentzako alokatzeko etxe gitzi hau, hori ikusten donik, hori da turismo ez jasangarrize. Orduen, lenguegaz lotuten, lehen junain azalpenek emoten, diputazioak eta zerroaritzak zer itzen duzku. Postu osta bere, turismoen alde. Eta ze motateko turismoa? Museo bi ipinita Urdaibaien. Bat Gerniken, beste bat Muruetan. Museo bi, geuk ordainduko duguzenak itzen bada. Geuk ordainduko duguzenak, entidade pribau bat entzako, ze Salomon badekizu edala entidade pribauet. Baina, gerrabiena da non gure dan kokatu. Ze esan dugu, biosfera erreserba eta zegoen zara horretan. Eta gure dugu kokatu, biosfera erreserba erdian. Ez eskerrau, ez eskuinau, erdian. Horre suposatzen daun guztizegaz guk dako erreserba bat, non beratino txabon behar dantoki bat, eta hor ipini behar dizen aktibidadiek esan behar diez, erreserba horregan edo horretan ondo datozenak. Esate baterako, investigazioko aktibidadik imitzen badiz, hor ondo gorgide, bai hemen bezer pasada, asti dau, badagizuien non dauen. Atara dauz, atal batzuk, bizarn daue ampliazioa, eta norerun daue horrek atalak, zamudizora. Horrek oso ondo egongo ziren eskualde honetan. Ez diz kontaminantiek, bertako biharginek bakarrik itzen dabe bihar, eta ez dau modifikaten ezetan biosfera, baina hori begarratu da. Orduen, topagara inposizio bategaz. Azken baten, ondino ez dugu ezagutzen proiektu zelaku dan, ze ondino ez da publikatu, baten jakingo da, guk ez dago, baizuldi ez, badakizi toki horretan ezin zena da horrelako guze bat egin. Ze badakizi, legik ez da gutxitzen. Baizuldi ez,
eurek ditutxo egin modun desborrosatzen. Ayuntamiento batek araudi batzuk aldatzen, foruk, mugizek, gernikek, leide kostaseko legia aldatzen, hor kajoi hori sartzeko, zebestera ez da sartzen. Orduen, edemendakoanik eta irakurri ingo doz, eta kuriosu ez da, ze ganera itzen dizeuzek lotxabarik. Gogoratzen zari Elizabeth Txanobedik diputatik esan zauen sí o sí ingo zala. Bueno. Eta erderaz publik ezalakon, erderaz irakurriko. Jorge Estevez, director general de Promoción Empresarial e Innovación del Departamento de Promoción Económica de la Diputación, fue quien tramitó en 2021 ante el Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico la solicitud para en palabras de Deia, egunkarize, komatxuen artean, salvar los obstáculos de protección ambiental y allanar la vía para ubicar en Murueta el Guggenheim Urdaibai. O sea, blanco y en botella, lotxa garrize. Eta holan egin dago ikrosek. Orain, ni galdera bat botaten dut. Non dau Urdaibaiko patronatua? Urdaibaiko patronatua, esan da patronatu bat, hemen ikusten gauzena telebista honetan, hori dana zaintzeko. Ikusi dozu izuek txostenen bat Urdaibai patronatuk egin dagoen horren kontra. Eta ganera, patronatu gaur egunean ez da existitzen. Batzutinoi hiltzea dagoela, etxe hutsa dela, eta beste egunean, periodikun irakurren eban zelan, izendatuko dagoen orain zuzendari barri bet, zebestizun dezte indora, eta sasoi honetan, urtebia edo, ez da egon inor. Eta zundiez, honek kanbizo guztizek egiten, bai Muruetan, bai Gerniken, bai Forun, eta ez da txosten bat, zezuk etxe bat guroa dozu egin, patronatuen, parkatu, Urdaibaian, behar dozu ez da izeman betro karratu, ez da izeman bet, dinot landa etxe bat. Eta hemen dauz, Kristolako museo bat egiteko prest, salta eta lege guztizek. Beste lotxabak egiten. Orduen, zer pasada? Ikusi dauilez, gauzek ez du zer ondo, dago egentzen aldetik egonezen handiza, badakizuie entzut prozeso bat egiri dagoenan, nizu nintzen galdera horretu lantzuten. Eta lehenengoko bosten jungarrenak, gehiengo iaia absolutuek esan dugu, Guggenheim ez da bola egoki hortokian edo ez dugu gure Guggenheimek. Orduan, ikusitz hori eta egon dizen manifestazioak eta bar, eta gero horre talde bi aktibu eta zein dezagun Busturialdea eta gero Guggenheim Urdaibai ez do. Horrek dabiltzezen movimentu guztizikaz, bat topadiez, zozer egin behar duela. Orduen, zer hasi dire egiten? Lehen padaz, nik eitzetu duten padaz lehen, hori egiten hasi dira. Bai diputazio, bai Jaurlaritza, bai udalak, eta bai teknikarizek, ikusten ia zelan aldan berbiztu gure Urdaibai edo gure Busturialde hau, eta hasi dira, orain, hainbat urte, eze urte esan dutan, 1989 pentsatzen dut padazena, orduan, 1988, egin ziren proposamenak. Portuetan, zer egin behar dan sanidade aldetik, zer egin behar dan errepideetan, eta bitu zemat urte galdu dugu zen. Inbertsinuk egiteko hemen ez da. Orduan, hemen ez dizen egin inbertsinu nora zundiaz. Bilbora. Gure Bizkaia maite. Bilbora. Gure Bizkaia maiteko, diro guztiz ez zundiaz Bilbo eta Bilboan dire. Eta zer pasaten da? Leharti bai, Mugialdea, gelditzu gara, eta Arrati eta bar, gelditzu gara, inbertsio, ze bari. Mugialdie... Bueno, zentrako gara gaurien. Gurien, zero. Horregaz, nik izan behar dut, Urdaibai galez gaize, ni enagola doz.
da ni pentsatzen dut beste 500 ingo dabie, orain beste 500 entrevista ingo dabie, eta itxaroten dut horre 500 ape, esati beste uzela doz, honegaz. Bat, zelan egin dabien, zelan proposatu dabien, eta zelak ondorizu. Zer kalkuleten da biru jebetien 100.000 lagun sartzia, urdai behira, hori museo ikusteko. Hori da plantamentue, 3 hilabetin bakarrik igiritxoko, eta bat. Orduan ni pentsatu desproposito bat ala, eta orduen, nire alakue, bota dut hemen eta aurrera. Zuk esan dako gazo orduen, Benito, galdera bakutxute egin, legin barruenen baldekide, dana, guztizek arautute eta dana, ados ongolik izara... Esan zu nik, honen kontra nagola. Dako museo bat Bilbon. Egon dira, igual, 50 herrizek, Solomonek erun dagoela proposamenak, eta esetzen mondabinak. Zeitzik, ez dizelakon rentableek. Osa, egin behar duzu kriston inbertsinua, eta gero, gauz ordaintzen, gaur egunia, eta behitu zema lagun sartzen den Bilboko museora, bai ez da rentabilizetan. Diputazioak eta Jaurlaritzak urte batzutan 4 milioi, eta beste urte batzutan 6 milioi. 6 milioi erarte, egon gara, urtero, pagaten. Zurue da bateko. Osa, aparte, egin dugu edifizizua. Kosta dana. Ara, eurek hartzen dugu erabagize, zer dakardien, zer ez dakardien, eta bar. Eta gero, ez da rentablie, ondino, geuk ordaindu behar dugu horren delako. Eta, zuzuen ikusten, nazioarte mailen zemat herritan egin dagoen plantamentua, hasi diez, zenbakiz egotaten, eta ondino ez da lortu inon sartzie. Eta ondirenak eginda sarratu egin dira. Orain, kugarralez, maz txulos que nadie, horrez garrituten dugu, orain, batez, 3. Osa, hori da... Nik esan ditu. Hori da neure pentsak egin. Benito me kontu, que es la cuenta la lechera. Ez dut datukaz, ez dut erakutsi datu bat, eta berak esan dau, ikuingo do datuek, nire datuek ofizialati, lehen esan daulez, San Juanea zenbatu zen, diputazioko hori zindala, ofiziala, datu ofiziala esakutzen. Bilboko museuek, dinoso pagateko daula, Bilboko museuek emoten dau, Bizkaireri, 4 diru gizau, ingresue. Ezazu negatibu dela. Hori da ejemplo bate esango txuta, hauntxe pasadana, gero ongo txute legina esan daulakon, eta diputari ze esan daul. Si se hace, se hará dentro de la legalidad. Y hay que cumplir 3 documentos oficiales dakatute. 3 leyes. Primero hay que pasar el ámbito judicial. Segundo, hay que pasar ámbito técnico de medio ambiente. Eta hirugarrena, importanti dana, ámbito social. Geukuduna. Ez dau balizo, manifesto batera zuen, da respeta guztizegaz, da respetu egin bide, ni beti respeten dut, 4.000 zuen, kaso baten. Herri guztize, barkatu, ude bai 52.000 gariez. Lau badu zen, ez da herri guztize. Da, nik errespetaten dut. Bai gero, esango txut, esan zuen la cuenta la letzera. Bakizu zema pagadauen entre diputazioek eta Eusko Jaurlaritzak final aukin joauntxe, fulan. Egon bazarein finalien ikusi zue, zelako baiek eta dobla acceso eta UEFak obligeten da. 8 milioi gazta da. Bakizu ingresu zemat esan da. 32 milioi bizkile. Esango zu, bai ez da gero Eusko Jaurlaritzak parkatu. Eusko Jaurlaritzak ez da enbarka, bai gero diputazio bai enbarkako dau, ingresutako lako kaso baten. Zaitxiki dugu orain diputazio ingresaten. Hauntxe, hilunetako brako dau, 300.000 pesetak izo, bermoko udaletziek, por exceso del ingreso que ha hecho la diputación. De más. Ta daturtien milioi bekizan, aurten baino, 5 milioi, kobrako dugu, errik eta bermeo, bardin. Egon, ez dute karri datu ofiziala, bai lehiuten nubilakon. Beti duk errikek
Da Bermeo sekatzen dago. Begiz baino, milio bekiz dago. Horrek etxen, la cuenta de la lechera, estos balizo. Porque da, errikezie. Nire turismo baino txut, Bermeon, estos temungo. Nik ulerten dut, esan dago enanak, eta esan dago horrek, emoten txo, gizona salduko da, lako amiseta, lau pañuelo gizau. Beste batek ez da itzen. Nik ikusten dut. Bueno, gizau dinoz, ni postuntzenak ganera negozizu goraz dutxo, así que, bueno, postutenai bihotxien. Errotatara zuten nahi. Eta etorten di autobusbi, jaten. Beteta, Galizio gutie. Porque letra gaitzik, ez da gallego, bai letra gaitzik. Da txoferrak esan daztalakon baten. Hau diru edakar, turismuko hori edakar. Da gero galdera politzena dederrena da, espadauet zer. Hauri gudunik, zer, hil. Bermeo hil, nire txingotari abestien. Museu nahi dinosuna. Bai, museu usan da emini Bermeon be, bai. Bermeon museu usan da emini, zetako mingo da beste bat padauen nango izen. Ba, udaletzi museu hori, dandako erositze, lokala. Hasta hoi. Bai, la kuenta leletzera haulan da, Benito. Vale, nik gauzetxu gudut hemen esan. Benito, ondo esan dozku zer dan, erreserbie, ezta? Bai, gehiago dako antxa erreserba indizue, eta gu partako indizukari ez, ezta? Eta ikusi du zelan etorri dazkun kanpotik, séptimo de caballería, el ejército de la Unión etorri dazku, torpetigaz, etorri dazku, eta esan da bitu, hemen nimingo txutien, zeuen leku erdizen, itzen zuen zeuren txantxak, zeuren gauze, zeuren bizimoduez, eta mingo txuti hablako fuerte handi beti mingo txutie, eta ezin zaraie hauna etorri. Baina, tranquile, ekarkuz kanpoko kulture guztizek, ekarkuz kanpoko gauza guztizek. Zube kiltxan bat zerien gure ez duzku importa. Zeuka beninu geure kastilue, geure gotorlekue, geure gentiegaz, geure enpresekaz, geure saldizekaz, geure gauzekaz, eta zuek, eskina, lotuetan mazarien asko kejabarik, gure txeko arrasau. Ezta? Zer bat zaten da? Gu bastante kopantxikari zela. Ezta? Bermiotarrak. Eta gu dut esan bermiotarrak zen hoben manifestazioetan egon nahi. Gerniken, 4.000 baino gehiago esan diez, 6.000 ingeru esan diez, manifestazioerekitan dizen egin zena eskualdien, 6.000 persona batuteko neutino txut kriston injarra dako zule. Ze ez da beste ezer, hemen errezen, altxune, edo eskualdien altxune bete 6.000 personagaz. Manifestazio bat, kontrako manifestazio bat. Ez da? Edo alde, talde bat entzako, ez da? Orduan. Barkatu, nik esan dut, errespeto guztize. Bai, bakitz. Errespeto guztize. Bakitz, zuk esan zu, ez dela osue. Bai, 6.000 persona mobilizeteko, da hor gudot esan, Bermioko arreziaren monbidatxola, triunfu, ze han egon gari zenueko laro gehize, edo laro eta marrak dut esan, edo igual gizau, Bermiotarrak ezin gariz. Hori errozoideko zolan esan zen. Eta gauzi izan da, zetako inbidu esamen gauzek Gerniken ez migara, zetako zinjuekin Bermio manifestazio bat, zetako zinju zekarri gauze Bermiora. Zetako emon bitxegu hori plazerra, hori gure plazenti emon bitxegu Gernikarrari. Zetako emon bidatxei. Ez que, hauri ez duten oblertuten. Osa, zentrua da lakon, nire zentrua da Bermio. Gero esango zu datukaz, zeitziteu Gernike baietzien. Bueno, ez que, hauria, gero, ez que bigarren asuntu da, gu Bermio geizen baten, ez etxa esan du, eta eskualdeko geizenakoak ez etxa. Bai, Gernike? Bai, Gernike ezin jau, ez etxa. Beran barruen dalean abitu dako, daliatako metroek, 30.000, 186 metro. Barkatu, daliak. Bai. Ez dago arratu epainu. Etxa da dagoen, garbitzu dago, eta bakizu zema tinko dagoen, karo, kanbize bi dago, de zona industrial, anegon dalako dalia. Bai, zona urbana. Zona urbana, vale. Handue, 2.000 metro bakarrik, betu, 21 batetik, 2.000 metro kue, museo bat.
Gernikara Pozarren zenbat sartungo die. Ejemplo baten esango dut, 10 biharrien, 10 gizau biharrien. Ez dago enpresarik. Eta hori museue duna muruetan, duna ez, badu, nik ez dut ikusko seguru ganera, 15-16 urte minimo, esan bazan intziarenen nik odolagaz firme. Nik odolagaz firme. Nik haine... Tirukarko daulat, ejemplo baten esango. Haine arrezen hauen esango. Enfermo bat, Bermeon gudut esan, Bermeon. Nik Pozarren. Porque nik guduten esan, da galderi da nire hori da. Zer espadaton olako gauza bat, hori museo ez dinote, beste gauza bat, zegar biziko joari ez. Eskerrakatu neruek. Bai, ez da hori zer retorko da edo no retorko da, sino que zer gudun gure eskualde delako. Hori da galderi. Eta ez bakarrik hori, sino que gure arrizek zerbi dauen. Eta nik turismo gaz bizitzen nahi, parte baten ez beti. Bai, Gernik konpertsekaz eta eskualde askoko udaletxekaz itzen. Eta enpresekaz itzen da bihar. Eta badakit zer mobiten dan, gehizen baten. Eta badakit, horrelako proiektuek parte baten bai dizela positibuek, bai parte askotan oso negatiboek diez. Osea, sok ezin zune da emini hemen gure eskualdien bastante fastidiz eta dauen ekonomi izan, alako ekonomi puntero bat, ezke destroza itzen zu alboko guztiz, satitxu itzen zu. Eta ganera, imitzen zu, lego baten, apartata dauena, horrek ekarko dutxun, ez masifikazioe, sino que embotellamiento general bat, ingozu, eskualdie sature. Sature ingozu, eta gauzat esango zut, horre saturazioek, Gernikarrari igual etxo afektako horren gaine. Sare bastante, bueno, hobia bedako. Bai, Bernio satitxungo dau. Bernio satitxungo dau. Eta horretarako, inok ez dago esan, gauze, holan politiko, referentziasko politiko batek, ez dago esan horretaz ezer. Ez dago esan, honek hau peligrue bebai badako. Ez que etxu zango ze, karo, no que zango da hori. Bai, aurre etxen dinot, bidur zela representante valiente. Eta, menos mal urten dauna, bai stop eta bestiek, esaten, haulan da, eta, kontu sokin, ze oso peligroso da eskualditzako, ez Bermien tarantxako, bai, geizen sufreko dugunek, geu esango gara. Ze, genek ere, neutien txut, askorik etxo importako zan, ba, ezke guk, genekin gaine, edo habitantek izan dakuz. Eta geizen sufreko dugunek, geu esango gara. Bueno, eskerrak emon geure tertuliaki diri, ze temi komplikautxu da, hainbat esparrutako aristek dakoz. Benitori edo Ainanari hauntzeke ahotsa emon baino ani hau, galderak esango zan ziren, bentset niri sortuten dazten galderak. Guggenheim barik turismo etorko da, hori lehenko galderi dakoten hor. Guggenheim barik turismo badator, ez dator, bigarren galderie. Guggenheim horren kokapena dalata, bueno, hainbat argudio emon zuie, egokize badan edo espadan edo legalki posible badan edo ez. Eta Gernike inguruko zonalde horretan hirugarren galderie kokapena, guzan ondo esan, bigarrena, eta hirugarrena Gernike alde otien edo esotien hori zer dalata dan. Ez da hitz bizetariko non gure basuien Ainara, zeuk esan? Bai. Turismoen gehitxuengo badan edo ez, Zezu aurron zara ganera udien bai, turismo nahi lanien, bai. Orduen Guggenheim momentuz ez dago, hori zalantxi edakot. Turismoe egonengo da. Injartu engoleki dauela, igual bai, igual ez, eske horre ezin dut esan, seguru. Bai ikusi do turismoe gehitxuen zela. Zeudonetan ikusintze piloa gehitxu dela. Barkatu, segundo txume bakarrik. Turismo benito pa esetuko dau, eta neope bai. Turismo lan bat bakarrik, langile bat bakarrik esetu dudik. Orain petxaten do laudu zola... Iru, barkatu. Hau dako zu bidie zeintzen daupa turismoek. Eta honek ez da uzotoa. Neuraldu egon di liburutik eta
goiz da gauera arte biharri gote esan di lotu barik. Orduan, Da asteburutan be bai, egon gara, niri Horregatik asteburutan dut esan. tokada aste Horregatik dut esan. lanien, eta Hobe- asteburutan be jente pilue. hobeto azalduko nahi orduen. Turismo horren dakarren ekarpenak, osea, masifikazioe edo horreri buruz inzuiena berba, geure infrastrukturek hobetuko zan dauzen, bardin itxiko zan dauzen, edo uste zui horren eragine onuragarrize edo zuntzitzaili dala esan zuiena gaitxik. Ni neuk pentsatzen dut turismoa etorriko dala. Zio zelen modan gauz. Askotan modak egoten diez, edo turismo bideratzen da honek kate handizik eta bideratzen da toki konkretu batzutara eta bar, eta gaur egun ni pentsatzen gure sonien modan dagoela. Eta turismoa etorriko da. Orain, zer gure du, gizau, ni pentsatzen dut turistala. Ze lehen komentada hemen, turismo barik gu hilingo gara. Hori ez da horan. Ni pentsatzen guk eskatu bitzagune da. Gure instituzioeri, eta gure ganetit eusen instituzioeri, bai Jaurlaritza eta bai Diputazioeri, hemen hauntzek hasi diren egiten, lehen padaz egin zara, hori egiteko, ikusi ze posibilidade ditauz, eskualde honetan gauzek egiteko, aktibidade ekonomikoak martxan ipintzeko, hor dakogu musiken hasi izan ipintzen zon industrial barrize. Lotute dago. Inok ez daki, zeitzik behi lotute dago. Kriston inbertsio egin da, eta inok ez dago egiten, esforzorik ara enpresak eruteko. Hori holan da, eta lotute dago, eta hori izan zen estrategikoki, Jaurlaritzak eta Diputazioak inzabin plantamiento bat, eta beste batzuk esaten gendun, zeitzik ez Gerniken, Bega guztizen, industri zarrak egon dizen lekuen, hori gandera kontamineta dago hori zona guztize, hor egin eta itxi musikiko landak, ze landak esan diz, produktibuek, eta itxi hori, ez, begi itxi da egon da moduen, eta ipini da musikeiko alakuen. Bai horrelako bidar duguz, lehen esan dugu, 3 sektoriek ipini behar dire martxan. Eta horre bai egarko dago ondureko narroren. Hornek turismoek, ez. Ze hauntzetako turismo ez jasangarri ze. 4.000 lagun egunaro gaztaru batzen. Hori ez da jasangarri ze. Eta ganera, hortik zati bete etorko da bermera, bai asko gitzen da hartu autobuse eta buelta. Eta orduen, hori etorkizuna horrek ez tozku mugu. Guri etorkizunen mugozku, enpresak montaten badiez, eta gozo beste batera. Eta hor, erreserban, enpresa jasangarrizek. Horrek ipini behar dira. Eta ez, eruen, samudizora, astiko alako. Horri ipini, bai zeitzik, bestagulakon planifikaziorik. Hemen jokatuten da, bakotxako dagoen modun. Eta orduen, zer egin dabe? Ata da bitxisteratik ozta bere gugen jein, eta horrega soluzionako dana. Eta ikusi daugin nien orain, jenti kontra dauna, hasi gara rekureten. Eta ziretu dugu padazera. Ia, hortik sosek urteten bada. Ia, eusetzuen, asko da ezakitzi. Amtsutsu dut, Mugikoko poligon industriala, lotute daula, hori izte gitze. Musikikue lotute daula, ez da giz. Orain urte bidau Diputazio martzan, eta diru gaztaten eiko. Hor pasa dana da, hor egon zan papelera bat. Lanotak edo, mugiken, papelera bat, galiziri zundana. Hori papeliri zunda, ekologistek esatezen dalako, alan esango da, nien hau ekologisten kontra, tolo kontrario, hartun barik bide txarretik. Eta zuntzan galizirek, medioan 20 malo eta dorikon daude. Zer pasaten da hor, industriala, bardin, urde behin dau. Eta dau Diputazioe, gestinukintzen, kanbizeteko. Asko da benitok ezakitzuri, porque hori bada urte bi ero hiru dauna jamartza. Eta gero beste gauzetxu bepakarrik. Hilario, hori dabe gestino txarren da bera. Hori irun dabe gestino txarren da bera. Lehenero orain. Ez. Hor hasi ziren hori montaten. Ondino, zona batzuk amaitxu baritauz. Da biztu noiz montazan hori, hasi zanen.
horregon da gestio desastre bat. Eta ez da egin gauzek ipide moduen. Gero esan zu gentinatori ba, betu, nik ez da datu eta kotalako. Hor museo hintzen badan, hor dana kumplite da, enarak esan daulez, legin barruen da dana, urte guztizen, diputazioen datu neule ditu nore, 140.000 persona bakarrik, urte guztizen, 140.000 al año. Eta ezintzeko txintzuen, terrenan, zirrindu elektrikuen, ero haunez. Bai Bermeotek eta bai Bertatik. Terrenan dako azmue, badan, ordu mua terreni pestengo hori amaitxetu niko mazke egazkinek, ez depa, o dronak egoak, ez da. Bai, papelan, datu originalak, ez da lainuek, ez, datu originalak. 140.000 persona. Terrenan mitzen da, bertatik, eta betxe Bermeotipe, 15 minutura. Baita, izin jenezan, betu, gauzetxu bete zango txut. Bai, kotxe sali izango da. Bai, Bermietik ordularnik... Bai, horre papela bat inotxuie, iruile betin ekarko diolea horre lagunek. Eta zutinozuna, ze papel dinotxu? Ez, hori publiketa da. Hori publiketa da, hori publiketa da. Benito, amaitxutiko zango txuko txetxuke, betu. Eunda berrogeta mar lagun iru hilebeten. Hori da diputazioak esan dauna, nik ez dut inventa. Ni datu, beba, eunda berrogeta. Aurre egiten dinotxu, horre papelak hori bat dinotxu bie. Horrek ez dinotxu, eunda berrogeta mar. Bai, iru hilebeten diez, Ni inozenei les negatibu, bai datu ekardu. Ni akordaten nahi, metrun janiko, inok ez dugu izan ezer. Bai, ni pakitz, Zelako ez da bula ezer ezer. Egon dinak. A ver. Ez da follai egon dinak ez ezaten. Gero bai. Ardantzari tintxoina goikota eta inaugurazio da. Metro bine gaur da, 1995, urrize. Gaur egun inok ez dino ezer. A ver, zinzu kompara gauza ba, beste. Bai, arekaitzik esan badan, gaur egun negatibuak esan bazan metroik ez da Bilbon. Kendu orain metro Bilbon, inok ez da urten. Soilubeko tunelak intzeko, alderdi bakarrik esan dago ezetza, juntetan. Juntas de Bizkaia. Alderdi batek esan dago ezetza. Nik ez dut entzuten berbarik inonai. Negatibu, museu janiko bardin. Atenta euketa dana. Beti gauz... Ia, Hilario. Nien badinot eta bardini dinot dalenbe bai, nik ez dakot argi ingo badan espadan ingori museu. Entzu dutena da, diputadik esan dauna, kumplibideula legalidadie. Espadan ez tengo. Eta legalidadi kumplite gero be, nik ez dut uste nongo duna, 18 urte baino lehela, 18 urte. Bueno, Benito, esan zan, bai edo bai, esan zauen, ez da... Da amaitxuteko segundotxu Benito. Da gero, amaitxuteko, ez da museu bakarrik. Bermoko udaletxe gonda, alkatezie. Beste amairu plan dauz. 300 milioi ingo die. Da lehirutako txut, da hau udaletxe mebakao. Bai ero ez. Ia. Nik ez dut ditxun Bermoko udaletxe, ez etxezan. 1 milioi bermitarrentzako edo... Berton zona, urdebe bizitzeko. Ia, zer hona india saltzen. Zona dino, Hau bai. izan dut, badaz bat gure dala orain egin. Eta badekigu horregon diez, eta orain ipini daue, dinoie, egongo dala dire bat, hori plan guztize aurre duteko. Bai, ondo da, ondo da. Nik ondoko bat edo? Ez, bai, nizinotena da, hauri behar daula urdei baiek. Hauri behar dau. Ez museue, hauri behar dau. Eta bardin dinotut. Kontuz, informazioaz. 150.000 lagun, ez da urtien, da 3 hilabetien. Ez dako zerikusirik. Egiti, esatiketi, 12 gaitzik edo 3 gaitzik. Bai, datuek dako zu? Edo zer pentsatezu? Ia, hemen ez dakotez? Ni pakot. Bai, ez. Gustako logeraz hori datu guzti. Zer datu gaitzik Pregunte diputazioen. Hori emontxuneri pregunte, guk entzundoku. Gozetxo bat, 300 milioi eskualdin gaztateko? Bai. 7.000 euro bako txantxoko? Banek eskumitzen dut, Bai, bitu, gozetxo bat, ikusitxe Bermietarak
zelako esperientzia dakun turismoak zerraldazkun erakarri gure arrezian ez da, eta zelan ez gure portuen. Guk ezetu du portue, atxinikoa dokinekaz eta estiluen eta dana. Gero, barriztu imizantan, beste epoka bat, beste sasoi bentitorria, turismo osako zan dana predominante edo importantina, hori gaur egun da, ezta? Gauzetxe bat, zelan okintzu, edo zelan sufridu du guk portoko beringan igaz? Zemat urtetan sufridu du, hori beringanik destroza eta satitxute, osta bere barriro egin, osta bere aportu, osta bere barriro hartu, derrentzako. Eta kontu esokin bidu, ze horrelako gauzek, gaineguek, aldau ekarri eta ekarko da gure, bai, ez pa gauzen ondo preparata, eta neotin jotxut, ez gauz preparata. Eta hor daku, dato ez bat, daku errealidade bat zer sufridu du guk bermietarrak horregaz momentu gaz, horregaz epoki gaz, eta ze txarto pasada bien bertako tabernak, dendak eta geuk herritarrak, eta hori badator, hola. Bueno, nik lehen esan degunet gaizegaz, arire junde turismori buruz. Horretan, ados naue, Benito Gaz, turismo jasangarri bete bidu. Masifikazioek ados nauz ez dizela onak, ganera, adibide moduen ikusi dut ude honetan San Juaneko temie, ganera San Juaneko temi da, mundialmente. Ez que Japonetik eta Txinatik eta dator jenti precisamente San Juanera, eta bai, egize da, San Juanera etorten dizela, da Bermiorantza ez diz etorten geizenak. Bermiorantza ez diz etorten geizenak. Zitzen daui, San Juanera zuen, da gero, Bilborantza zuten diez. Hori, zeu zelan be, ondotorko likide apurtxu bete gestionati ez da? Ez du aprobetxaten oportunidade hor etorteko apurtxu egiz, Bermiorantza ez da izaitzik, non dauen... Nik gero, zango zuen, eure pentsamentu, negota bi urtego nahiko mizinuen, eta beti zen nahi, obrateko duzien. Eurobi. Eta dendari eta tabernari kaso baten, turisteri, konsumizio bat itzen dauniko tike batek gratis, doainik. Hemen zona guztizen, ez dana kobraten San Juan bakarita. Bakizora bat zuzen kobra emizu. Mundekara ez zuhilako nitzitzen. Bai, esango lekide aukera bat... Zetxik izan bida doainik. Ez bai, hori pregunti, errezeri miko datzo. Zazkanin, hori Bermioko errezek inbidau, onartu edo ez estu. Ia, roka drakoneri buruz. Horretarako biduz, jente, kapasa, hori pregunti onaitzeko, herritarrak erantzun onar moteko, eta gero esateko, hau lan da. Arire mintzote San Juan, esateko hori adibidie masifikaziouna, esate baterako San Juanen temi benetan dau, porque neu konprobadot, udonetan zelan dauen masifiketa totalmentien. Da ganera jentia sarratu itzen da. Ze jentie, ez dako jenak tiketik, porque tiketak azue ordutiz kanpo eta zuten da jentie. Hori esan da, zelan dauen, barrera bat, aldana sarratu, eta bar, da igual, goizien, lengoko orduen, da, alda izuen goizeko zazpiretan, alda izuen gago kamarratan, ezin zara zuen. Dekalde batzu ez, turismo legon zalakon, eta hori autobusi pinzi dizuina zuen detorri, hori zer esan da, ondo ezitukun jau, ez da ukin, ero. Bai, oki dau. Horrek bermeon konsumiko da bie. Oki dau. Horren aldea, bebai, gurot bota, inok entzuten badozten hori buruz, iraien hori autobusek kenduitzen da. Bakizora duen autobusek kenduitzen da. Zer pasada udonetan, jente guztizek jason da. Eta niko porrak atuten bagote zen iraien, nik ez dako eta aukerarik autobusen zuteko kotxin zuen bindai. Da, beti izaten du, turismotik beti izaten da. Kotxik alden moduen zuti, autobus ez zuti. Bai, iraien ez badon autobusik kotxin zuen bide. Orduen, hor iraien, autobusen binbildikide bai, horren ari dugu dute zan, turismoe bai, ondo erunde dana. Jasangarri. Zela ditzen du hori, zaren... Ikusten du, beste herri batzutan, ze pasatzen, zapitu ontzek Gerniken, zelako estazio atomiko edo zen itzen.
jo, nizu nahi ara, nik kotxerik ez dakot, eta transporte publiko eritzen da beti. Trena, autobuse, eta dena. Eta ikusten dut, ostras, jode, ze politxo, ze ondo, ze handi, ze moderno, ze dena, autobusen estazinogaz, bardin. Gu Bermion zelan gauz. Betiko kurbena maitxeten handenan, esan dauina kenduko dana eta ingo dauina estazio barreze, zen jabie, txapa pintura eta gu. Ia, topadota ze honek datuek, da hemen dakarrena gaitxitako udako sasoian, jendetza kontrolatzeko eguneko gehienezkoa sarrera kopurua dala 1.662, bai gaur egun ez dago ofizialki 2025ko udako bizitarien kopurua. Eta hori seguramente esango da, pasen gizelakon gehienez. Eta horrein kotxi gazeta zauzina, lehen Hilariok esan dauena, horra museora jungo zan ziren biztanliek txirrinduen eta transporte publikoen ez dauela trenik. Euritzen. Galderi da, kotxiek, karabanak, mugatu ingo zan dizen, segiten dizetorten, orduen horre ez dakitxe, horrek ez zer gu dagoen. Horren esplikatzen igual esali, mundikako etxe turismo urez. Ez daule non aparkaten daui Bermeon da gero trenan duez. Etan pasaten daui betu turismo guzelan dinoz burugaz baietza. Osea, salbaseko inpoen. Bueno, mundekan ikusi du... Mundekara zuk izizu zuen. Ez dako zu. Bertako zan bizala. Bai, horreko dago esan, desastre bat ala, na? Desastre, ero gau gari ez. Gau bai. Aputxo tontotzu. Ez. Dinote, A ver. ambiente honien. A ver, bai, ez, bezkizta hori. Gerrikera parkatu, gerrika zuzeniko pagaitzezu. Ero itxe bizu kampuen. Gu kanpo nitxiku kotxe, kanpoku ekitzi, kanpo santun albuen, kategoriko parkin idakuta. Da lameran, ero porto sarnitxitenak, Hori, nik hori ondo topaten du. Hori dirue, kalik arreglatuko dualetzera. Nik ondo topaten Ejemplo du. baten, oargizik, bartuz. Bai. Zeitzik, jun zornutzara, paga. Jun gerrigera, paga. Da, edinoz, bertzainen atzin dako zu libre. Akordu nau. Zu, berena esatu zeniko, kanposantuen albora. Badako zu parkine, kanposantuen, eta lantzen batzuten turisterian kanposanturi bueltatzu betemo. Listo? Bai, a ver, gauzi esango zandan, en parte bai holan. Bai, ez gauz esaten boste karabana edo bost kotxe edo bost autobus. Esango zandizena, igual egunero, 50 autobus, 1.000 kotxe, eta igual Bermion, no esaten, Mikrofonara mesedez adutxe. 4.000 edo 3.000 edo 5.000 persona. Hor ikusi dulez. Bai hori gehiago. Bitu zelako kaosa esango zantan, gure herrireko, onurie, bai, kaosa esango zantan, monumentala. Eta herrizen bizi garrizenok eta herrizen bizi garrizenok, eta lan itzen dunok, gure etxako esango zantan, ez katastrofea, ez duen jakingo zan nondik hartun bez. Zer datorskun ganera, zeskauz preparata, horren gaineko nivelan arteko jendetxe gobernateko. Eta ez dau proiektorik, ez daku non defendidu, ez dakigu noreri esan, ez dakigu zepazenan, ambulantzirik ez dau. Osa, ez dau preparata gure eskualdie guen jein bat manteniteko. Ez dau. Bueno, horrein ondo topaten mazuien, inguna da, ametik 5-10 urtera entzungunien hone tertulizek, bakizu egon gara lega tertuli zarrak entzuten, lera galderatxu bete bakotxari, atutxa, azkanengoko bide Ronzarana San Juanen? Haube? Pentsa, Ainara, azkanengoko bide Ronzarana San Juanen? Pasan urtien. Benito? Ni aurten. Aurten? Bai, San Juanatan. Maietxan edo. Maietxan. Eta Hilario? Orain astebete. Astebete, oso ondo. Azkanengo. Da orain, Azkanengo biarrez. Bai, juten pasiten itxitzen dute kotxie gazien, elegante da, orain kanpini pestau diputazioak emintzau barrera bat izin je kanpini sartu izaten da. lehengo bidie. Efectivamente, handan dizu ez turistikamente, itxoso petiko, ez da bolakorik munduen, hori paseu baino.
Bale, da metik bosto urtera entzuten dunien hau tertulize, ze hipotesi zitzen zuie, goen jein dala eta. Ni pentsaten dut, da nahi dutena eta gu dutena bermeo hobetora zungo dala. Hori argi dakot. Nik Guggenheim ez dala gauzatuko. Oso ondo, Benito. Ainara? Nik eske dudidakot, eske horre alde batetik bai eta alde batetik ez. Eske enau seguru zer... Zer pasako da? Ba, eske ez da hitz. Pentsaten dut turismo ekarko leki dauela, bai ez da leku... Bai, hori bai. Leku apropiaue eitzeko. Bai, atutxa? Ba, nik Eusko Horren abestizak ezaiten da, belez. Jakintxuenak ere ezin du igarri. Furra, fandangua, hortze duzu fandangua. Nire iztazulez galdetu nik ezakotzu, nire narales, nik azikeatan esan dut. Ez etzien, ez bai etzien, ez, enau. Eta bai, enau. Eta bai, uste zuie, hau da galdera, igual, apurtxo dek izau espekuleten dauena. Zuek uste zuie Guggenheim ingo basandan gure jasangarritasun hori ardurie geuk hartu miduz, kanpotik ez tozkuie ekarko zelan gobernabideen geure lurraldi. Hori, Guggenheim horrek ingo zan daula sortu hori, eredu hori, edo ez. Hau da, beharrizanak sortuten dau eredue, edo prezipizuen onarte eskarakan bizdeten. Azkana, esan zune. Bai. Nope, bai, azkana zeuaz. azkana. Ez que hori da galde nitunela, espadan zer, hendi nioinok ez toztu erantzunik zer gaure herri zen, gaure bandan. Aztu lengue, mesedez, aztu lengue, bermeo arrantzali izan da, bai, dano, bermeotara gurazuen, inguzuk, arraban, danak. Bai, gure representante bestuzko izan, zer. Zan duzko, jamen botatetxo eta pastela, da fuera. Haure pestakiz igual, ez dako erreze, geuk ez dakidu. Eurek dakizi asko, Bai. guk ez dakigune. Bueno. Horretan berdito, que parte baten arrozoi dako, Ze ikusi du San Juan negaz be zer pasadazkun, ez da? Ni pentsatzen dut Hilario, parkatu, bota duela bai plaust. Bai hori ez dizela konstientiek zer aldan pasa. Hori izan Ez da, itxe, eske... kakakizize, hori izan da. Hori izan daue intelektual batek museuna, eta aiba, lehenago akordako zari, lehenago horreztezan. Lehenago esan da intzeko kolonian. Betu, hor bat ematek etxa dau bolie. Zakordate kolonia eta ez da itxa eta kolonia zuen lagara ero, handagune kampinera ero eta ez da itxa. Hor bat ematek, hori izan da fallo gogorrena. Noen esan da ez da, diputazio eusko jorlaitzak, ero abadina, ez da itxa. Niri ez da esan. Bai, saldu dauen moduen, hor politikamente saldu dauen... Ez da esan erarik eta biena. Titileitur, hau txe bardin izan daulez, bardin politikuek, bardin saldu dauen, han epoka bat. Bueno. Bueno, ben badakizu, gobernun be, egon diez, aldekuek eta kontrakuek. Bai. Eta ere basi daue, antza aldekuek. Ze esate baterako lehengo lehendakariz ez egon ados. Eta oraingo bai. Eta oraingo lehendakariz diputazioen bitzartez, esan da, bidea hau igiritzen egon dana. Orduen, ez da bila zakin eta bota da bila holan zakin barik, horrek nik ez dakot argi. Ez dakot argi ez, hori ez da hola. Hori politiko batek esan jauz. Argi da. Bueno. Bai, ikusten, bai, nago adoz, batzutan gauzek itzen diez, pentsabarik. Bale, ondo dago. Barditze politiku bat zaran edo zer zaran. Bai, zu zera representante eta responsable izan bizera. Bai. Hala, guk ez dugu zagutzen proiektua. Bai bat emate pai. Etorteako lana. Ez dinotxut hori holan dala. Urki dizu hori botateako txula txigua. Bat ematetako proiektue, dakoz aurrekontue, dako dana montata. Guk ez. Eta guamen gauz, dibaga zeinukaz, ez da izan, bai beste batzuk hori oso ondo kalkuleta dako ye. Holan da. Orduen, bueno, Ona esan dau... Ia, nik apostue injot, guen jein ez dala ingo. Eta egin guztiz egingo dut hori holan esan. Benitok esan dauen moduen, datorik ez daku, eritxizek onak esan diez, tertulizebe oso dinamiku izan da, bai dakuna da, Beniton berba batzuk aurtik, no? Edo zeu zerkitrako zuen... Bueno, bai, apurtu bete oitzuri ez galtzeko. Bai. Hamen ganera jakerra apunteteko preste, bermiotarran espadauen iztegizen sartu. Gaur ez da horretariko gonako. Da, bitxikiri bet. Osondo. Da, esate batereko, Izaro, ez da? Izaro, gure Izaro. Izaro, Irla, Uarte, irureti sinonimuek.
dauzan, izaro, dala, isla, irla. Orduen, izena emintzoia izaro, ezabin pentsaskorik. Imintzona izena, ez da pentsaskorik. Izaro, izaro. Baserreta gulez, txakurre, katu. Eta, bueno, hiru silabako berbira. Baie, silaba tonik igaz. Jokaduten badugu, hiru motatako berbi ikurtetzen duzko. Esate baterako. Silaba tonik da, non haoz injargizen nagaz, injargizen gogaz haozkatzen dugure. Esate baterako. Izaro Films. Izaro abeslarize, izen propioa. Eta izaro gure uartie. Bitxikiri beta, bai, bueno. Zelan, lehen esan dugune, hauskatzen dugunien, zelan gauzek aldatzen diz. Eta gero, bueno, betikulez prestatu dut alako bat. Eta dino, nire gazte denporan, iruzine egoten ziren Bermion. Batzokia, ofizialki erzila ditzen zana, kasino eta frailetakue. Eta iruretan, Izaro Films produktorako propagandea gure izaro agertzen zan. Eta danok txaloekaz hartzen gendu zan, edo genduana. Nodoren sasoiak ziren, frankismo garaiak, eta izaro nesken izen propio moduan ez egoan oraindik onartuta. Oso no. Eta orain, beste honeko kintzauin diskusinua edo ez da bai die, almika, artika, arane hori darata. Hori da guk hauskatu zelan egiten dugun, esate baterako. Markina errize, markina, bai gu zelan dinotxagu markinari. Markine. Gu ez Gernikera, eta handakar. Gernika, bai guk zelan hauskatzen dugu. Gernike. Hemen, dira, almika, bai almiki esaten dugu. Zeitzita almika, bueno, euskal zaindiak, eta bueno, amaitxu gerako landiez, eta landiz berak. Horrek ez daukentzen guk, bermiotarrok, erabeliko dugu leholan. Artika, almika, arana, eta guk esango dugu, almike, artike, eta arene. Esaten dugu moduen, ez da hitz, batzokia, zelan esaten dugu? Batzokize. Taberna? Tabernie. Herria? Herrize. Eta holan, mile berba dauz. Orduan, horrek ez da aldatzen ezer, pasaten dela, idazterakoan, idatzi behar da lolan, eta gauskatzerakoan, ez kara la ofiziala. Desberdin, Gerniken bestera batera esaten dabe, eta ondarrun bestera. Eta hori da, hizkuntzitako naberaztasune. Ondo dago argitzute, guk ez du izan, guk esan duna damen, Benito ondo esan daut, argitzu da, gizau lertuten da gupaino, guk esan duna Bitor Uriartekin zauela, eta basarritakuen nagoziz zarrenak, galdetu dute amikikuri, laro eta meretzute, ez da guzetute esan hori. Baina, orain zuk esan zuniko argitzezu, baina nitzen da ondo dago, argitzutik gauzak, ondo dago. Guk ez du izan, horregaitzek izan doz, lekun batetik atadau Bitor Uriartek, porque basarreritako eta honek bidiek inopaino beto dako libru inge. Vale. Eskerrik asko Laurori. Nik bai, esan Hilario, bai. Esaztazuna. Bai, egiz jau. Horregaitzik esan zate itxukiri de itxuteko. Dobeto data. Bueno, galderi da Bermeoko lameri noizintzet. Ia. Bermeo danotak idu zelan egonda, eta ikusten badu lamerie dauen baldozie gorririk, hori iztezan petxaten deulizazko muraili dala, eta ez. Hori izan da, portuen mueli, bale. Lameri noizintzan esan zuna, lameri intze, bajetute zara Samiko eskilatatik eta kasinorantz hori beti egon da. Bai gero ez tegon, ja esan da portue, ondartzi ganera, tondo. Eta jeti pasite esan dugu filatutik San Martinera. Andrak eskerretik eta gizonak eskotxiki.
Lameri noizintze, lameri intze erdize, 1890 1890. Eta gero bigarren zatize, ireki eskolartin izan 1890 eta kieskotik bokelar artien urte bi berandu hau, 1892. Bai, honek datuek asko da honak, dako Manu Katazau libro bat, dikandik eta dokanera, eta handakozu niretzak Manu artistira, eta handau iratzitze bai kalien izena zelan kanbize dien hori dana. Bueno, pentsaten dut itxukitik emondatzula erantzune, noizintzen lameri lehengo partie. Gero izan atzen errelenu hori da nadalakon errelenu bat, hori itxosu izan da, plaizi izan da. Bai, badauza ergazki batzuk. Hemen dau, Bermioko toponimian dau. Bermioko toponimian dauela dinostie. Oso ondo, eskerrik asko Laurori, badakitxe horre berotxu ezauzila pasaten eta. Eta bagu ez, atuitza zeus esateko? Bale. Gero apurtxo kausela Bai, pasaten bat. txiko txutie geure bakizuie, honetan egunetan okintzun albiztie, Bermion, txukirratiak beti mantenduka dau beran sintonize, bai txiko txutien txuten eta gurtu geure sintoni barrizegaz. Aur due, eskerrik asko Laurori. Zeuri. Egun politxokin. Agur. Itxuki irratiak ez dako mugarik eta zu geratuko zara ametik. Loizetan, baporatan, egongo gara uinetan hainbat ez da bai da sortut nahian. Bermiotarrez erabilitze beti zeure erara, postasuna zabaltzeko denon artien. Uine galdu ezkero, 107.0, ta orduan gozatu. Itxukirratixe da, zeuretzako biena. Sintoniz eta bizitza politzauena. Bizotzez maite zaitxuz, zeupe bai maite dozu. Ez egin banegarrik, barre bakarrik hau